Nik eta bain, eskerrak eman berturatu zareten guztioi. Dakizuen bezala, prentsaurreko hau, 2013ko mikologia jardunaldiak aurkezteko dira. Eta hemen nire maikideak, Sonia Tapia, Solana Lauko sukaldaria, eta Pello Doiarzabal, Astelena Jatetxeko sukaldaria. Dakizuen bezala, 2010ean, 125. urte urrenean, kasinoren 125. urte urrenean, mikologia jardunaldi hauek berreskuratu genituen, garai baten hemen kasinoan egiten ziren, eta urte horreun garrantzitsu hortan, hainbat ekitaldi egin genituen, eta interesgarria iruditu zitzaigun, nolabait, garai baten egiten zen hori, berreskuratzea, ezta? Orduan lortu zen arrakasta, harrera ona ikusita, 2011an errepikatu genuen, eta 2012an nolabait hori asentatu edo oinarri sendoak hartu zituen, eta dagoeneko 2013 honetan, pentsatzen dugu udazkenean Tolosan eta Tolosarrentzat zita garrantzitsu bat bihurtu dela. Jardunaldiak urriaren 16-tik, ofizialki urriaren 16-tik, 19 izango dira, astezkenetik larun batera. Dena den, kasino elkartean marruan, eta gero aipatuko dugu berriro, urriaren 14ean beste ekitalditxo bat egingo dugu, baina hori kasino elkartearen marruan izango den zerbait da, eta bertan Soniak parte hartuko du. Ekitalde hori, azken finean, nolabait gu kasera emateko eta kasino elkartean nolabait giroan sartzeko sukaldaritza kurtso bat edo izango da, pasaren urtean egin genuen, eta Sonia Tapiak eman zuen ekitaldi hori, eta hain gustura hon ginen, horten errepikatu ingo dula. Eta esaten duan bezala, nolabait izango da, mikologia jardunaldi horietan gu giroan sartzeko edo kasino elkartekoa gehan martxan jartzeko, ezta? Baina, jende aurrean edo jardunaldiak ofizialki urriak 16an irekiko dira. Esan lehenik eta ben, programa nolabait aurreko urteetatik ona oso antzeko izango da, eskema bera izango dula, ez? Asteazkenetik ostegunera. Aldaketa txiki batzuk egin izan ditugu, aldatzen joan da 4 urte hauetan zehar, baina eskema ia bera da. Eta esatu handuan bezala, asteazkenean urriak 16an jardunaldiak hasiko dira, hemen kasino elkarteko lehenengo solairuan hitzaldi batekin. Lehenengo urteetan hitzaldiak egin genituen, pasan urtean mai ingurua izan zen, eta urten berriro hitzaldi bat antolatuko dugu. Eta gaia guztiz interesgarria iruditzen zaigu, bai mikologian adituak direnentzako, eta bai kaletar xume eta perritxiko zale azten ari direnentzako, ezta? Ze hitzaldiaren izenburua kontuz perritxikoekin izango da, eta hizlaria Donostia Unibertsitate Ospitaleko larrialdi zerbitzuetako medikoa izango da, eta perritxikoek eragindako intoxikazioen tratamenduan aditua, hau da, Jesus Salvador Avilés Amat izango da, medikua, eta gai hauetan aditua dena, ez da? Berrio diot, gari interesgarri bat iruditzen zaigu, bai perretxiko zalentzako, bai kaletar orontzako, eta baita mikologian adituentzako. Ostegunean, zerkauzira joango gara, eta bertan aurreko urteko ekitaldi antzekoa errepikatuko dugu, jakingo duzuen bezalaia dagoeneko, ostegunean sukaldari ezagun bat, edo puri-purian dagone sukaldari bat ekartzen saiatzen gara, eta Roberto Ruizekin batera, fronton jatetxeko Roberto Ruizekin batera, jende aurrean perretxikoekin eta
platerak prestatzen dituzte, esplikatu egiten dituzte, nola prestatzen dituzten, eta modu arin eta interesgarri baten, jende horrean platera horiek prestatu, eta ondoren banatu egiten dira probatzeko, ezta. Aurten, sukaldari gonbidatua edo Enrique Fleischmann izango da, Iriarte hoteleko Bailara jatetxeko sukaldaria, Bidegoianen dago Iriarte hotela eta Bailara jatetxea. Eta Enrique Fleischmann, berez mexikarra da, bere astapenetan Pedro Subijanakin ikasketak egiten hasi zen, bere investigazio sukaldean, eta ondoren beste hainbat sukaldari ezagunekin lankidetzan edo lanean ibilia da. Besteak beste, Paul Bocuse edo Jamari Arzak edo Carlos Arguiñan horekin, ez da? Beraz, interesgarri iruditzen zaigu, momentu honetan hain puri-purian dagoen sukaldari bat, hemen ona ekartzea eta guretzat ohore bat da gainera. Ostiralean, hau ere errepikatu ingo du, baina hau gogoan badima duzue, garai batean egiten zen beste ekitaldi bada, hau da guain dela 30-40 urte hemen mikologia jardunaldiak egiten zirenean, egiten zen ekitaldi bada, eta da Tolosako ikastetxekin, Tolosaldeko ikastetxekin mendira irtera, perretxikoak bildu eta nolabait gaztetxoei zaletasun hori pizteko, ezta? Bertara etorriko diren ikastetxeak, okerrez balimanago, Irukide ikastetxea izango da, Anoetako ikastola izango da, eta okerrez balimanago, zeintzan bestea, Laskurain baita, konfirmatu dago, eta azkenean hori ez, Laskurain ikastola zen beste, bai. Hau da, barkatu. Irukide ikastola, Anoetako ikastola, eta Laskurain. DBH bateko ikasleak izango dira, eta gure elkarteko kidekin batera, perritxikoa biltzera joango dira, eta arratsaldean Arantzadi elkartekoak hemen bertan sailkatu egingo dituzte, ezta? Urtero lez. Intentzio da, larun bateko azokan gero perretxikoiek erakuste, ezta? Beraz, ostiralean irteera, eta ostiral arratsalde gau partean, pasaren urtean berrikuntza izan zen beste ekitaldi bat, eta hau izango da elkarten arteko sukaldaritza lehiaketa edo, ez? Zerkauzian elkartuko gara berriro, eta bertan, Tolosako hainbat elkartek parte hartuko dute, beraien habilidadea edo gaitasunak erakusteko, pintxoak eta beraien platerak egiteko, hori bai, oinarria perretxikoak izan da, ezta? Eta ja larun bateko ekitaldira pasako gara. Horregatik daude hemen Sonia eta Peio, eta beraiek nolabait beste hainbat ostalarien izenean edo daude hemen. Eta diot hau, larun batean azoka berezia egiten da. Bertara, hainbat Goierri eta Tolosaldeko jatetxe eta ostalari etortzen dira, eta guretzako oso garrantzitsua da beraien partaietza, ez? Esker honena esamarri egu, eta esker honi nola baita adierazteko, beraien zeintzuk etorriko diren aipatuko zuet, berez oso garrantzitsua da beraien partaietza guretzako, ezta? Besteak beste etorriko dira, Alegiko Rut 33ko jatetxekoak, Hotel Dolareako RK jatetxekoak, Ordiziako Martinez jatetxeko sukaldariak, Tolosako Larrea
plater prestatuak eta jatetxea, Olentzo jatetxea, Astelena jatetxea, eta hemen dago Peio beraien ordezkari, Solana lau, Leauruko ostatukoak, Botarri, Seikin bi, aurten berria dana gurekin, eta nolabait horre partaidetza hori txoko bat hartuz Tolosako kasinoare egon gara, bere pintxoak eta prestatzen. Gogora hasi, pintxoak euro batean saltzen direla, eta edatekoa ere egongo dela, tiketak eta salgai egongo dira. Eta aurreko urteetako arrakasta, espero dugu, pasan urtean eguraldiak etzun gehiegi lagundu, baina hala ere partaietza sendoa eta handia izan zen. Eta urtean espero dugu, eguraldia lagun, jende animatu eta krisi garaiko hain egokia den prezio horretan pintxoak dastatzeko aukera izatea, ezta? Eta besteak beste, besterik ez, eskerrak, gogoratu arazi, lehen esan dugu bezala, larun bat goizean, bezperan bildutako perretxikoen erakusketa izango dela, ikusgarri izaten da, hainbat eta hainbat perretxiko ditzen dira eta sailkatuta eta bere izekinekin eta polit jartzen dituzte arentzadikoek. Eta besterik ez, eskerrak ematea, bai Tolosako udaletxeari, bai berriro esan diote jatetxeei, eta kasino elkartari hainbeste laguntza eskaini dioten hainbat erakunderi, ez da?